ahoa osasuntsua izatea, osasuntsu egotea da. Ahoa osasuntsu batekin, arazorik gabe hitz egiten dugu, jaten dugu, bestekin erlazionatzen gara inongo deseroso sentitu gabe. Ahoa eta hortzak beraz ondo garbituta geukitzeak eta osasuntsu izateak gaixotasunak saihesteko erarik egokiena da. Txantxarra, gingibitisa, periodontitisa eta beste gaixotasun batzuk maiz agertzen direnak saihestu egin behar dira neurri hauekin. Eta ez badira saihesten, askotan gaitza handiagoa edo areagotu egin daiteke eta gaitz larriagoak sortu, hala nola flemoiak, abszesoak, hortzen galerak, batzutan ingresoa behar duten gaixotasunak edo baita tratamendu handiagoak ez, ebakuntza barne. Beste gaixotasun larriagoak ere ager daitezke ahoko minbizia bezala. Gutxienez horregatikan dentistara edo agienlariarengana urtean behin joatea gomendatzen da gaixotasun hauek saihesteko edo agertzen badira lehenbailen tratatzen saiatzeko. Edozein gaixotasunen prebentzioa posible bada, daukagun baliabiderik erabilgarriana da eta eraginkorrena. Beraz, ohitura osasungarriak sendotzeko egin daitezkeen heziketa ekintza guztiak oso interesgarriak dira. Azkeneko hamarkadan biztanleria asko kontzientziatu da hortzen garbiketaren garrantziarekin eta txantxarraren prebalentzia asko jaitsi da, neurri honekin eta beste batzuekin ere bai, baina hala eta guztiz ere ekintza gehiago egin litezke arlo honetan. Bai ikastoletan hasita maisuek ematen duten informazioarekin eta hezkuntza ekintzekin eta bai lehen mailako arretan familiako medikuek, dentistek eta baita pediatrek ematen duten informazioarekin. Hezitzaileen artean prestakuntza espezifikoak sustatzea ere ekintza interesgarria izango litzateke. Baita ere prebalentzia handiagoa, txantxarraren prebalentzia handiagoa den lekuetan eta dentistara gutxiagotan joan daitezken lekuetan ekintza hauek zabaltzea. Hortzak ondo garbitzen jakitea, teknika egokiak edukiz eta maiztasun batekin hori da garrantzitsuena. Gomendatzen da behintzat otorduak eta gero hortza garbitzea, gutxienez egunean 3 aldiz. Azken finean norberak higiene ohitura onak bere ganatzea. Gainera, aginlariarengana joan beharko ginateke behintzat urtean behin rebisio bat egitera. Dieta osasuntsugarri bat mantentzea ere oso importantea da, bai frutu eta barazkiak maiz hartuz eta azukre findun jakiak gutxituz, hala nola goxokiak eta lixarkeriak gutxituz. Tabakoa eta alkohola saihestea oso garrantzitsua da eta azkenik eguzkitik babestea, bai aurpegiko kremak emanez eta ezpainak babestuz. Padi, Osakidetzak eta aginlarien elkargoarekin egiten den programa bat da haurren hortzak zaintzeko. Dohainik da eta helburua 7 eta 15 urteko bitarteko umeen ahoa eta ahoko osasuna bermatzea da. Aginlari batek urtean behin azterketa bat egingo dio umeari, lista batetik aukeratu daitekena, eta txantxarrak saihesteko helburua du eta txantxarrak agertu badira, lehenbailen tratamendua jartzeko. Baita ere, badaude beste gaixotasun batzuk ahokoak, adibidez maloklusioak eta goiz diagnostikatzen badira, lehenbailen espezialista batengana bidali daitezkenak. Ahoko minbizia, ahoko egunetan agertzen den gaitza da, gaixotasun larria, leku desberdinetan agertu daiteke, mingainean, hortzobietan, masailezurretan, baita Espainian ere bai. Kausarik ezagunena tabakoa eta alkohola dira, baita eguzkia Espainiako minbizia agertzeko momentuan, eta baita giza papilomaren birusaren mota batzuk
ere jokatu dezakete paper bat. Normalean zauri txiki bat edo afta bat agertu daiteke hauan, 2 astetan sendatu ez dena, orduan komeni da beti espezialista batekin konsultatzea. Ohitura osasungarriak edukitzea, bai hortzaren garbiketarekin, ahoko garbiketarekin, eta elikadura osasuntsu bat edukitzea, baita tabakoa eta alkohola saihestea, gauza guzti horiek saihestu dezakete ahoko minbizi batzuk agertzea.